gure itxasontzik bera botako dugu zama, inor gabean ausartzen bada. Denak gara berdin eta denek agindupean botako ditugu, gure buruak nor dago esaten, ez berdina eruduna da. Gai izango zuen kontra borrokatzeko, ta moreleman oker bana izan, gaizki dikoa. Ontziak kolapsora bultzatu, zein portadu arrazoiak ez badu, balio ezin egona leuntzeko, askatasuna beldurra da, eta ausardia miseria da, ta samurtasuna ekidistantzia, zasola bineokidatz ez badu, irautzaren poesiari. Gai izango zuen alde borrokatzeko, ta moreleman oker bana izan, da iraultza gaizki ulertu nuen eta